Arratia Ubide eta Seberioko herri aldizkaria, euskerazko aldizkari da, euskera hutzean idazten da, eta joango naz Arago, Arago gure dut esan, banatuten dire momentu honetan 7.500 alde 10 herritan. Arratia Ubide eta Seberio. Horra portxue komplikau da, ze mankomunidadean bederatzi herri dauz, Arrateko daren mankomunidadean, Seberio ez dau, baina bai hurbiltasuna gaitik, eta bai gauza askotan, orain arte, orain jak gauza bitxegotan, baina Arratiagaz batera funtziona dau, egoki ikusten gindun, ganera euskararen eremu nahiko indartzu da Bizkaia mailan bebai, portzentaje aldetik euskaldunek asko dauz Arratian, eta orduen, horrikaz 10 herriekaz egindun, guk Arratia ditzen dut zegoetan ere, baina hor badauz hori, kontu ibili beharreko Ubide eta Sebereko kontu horrik. Esan dut, euskeraz idazten dugu eta bizkaieraz idazten dugu. Neurri baten, hurbilduteko be, edo, jenteak hemen batez be, berba bizkaieraz iten dugu. Ez da bardina, bizkaiera idatzizkoa edo berbazkoa, ez da? Eta hor behukiten dugu gure gora berak, ez da? Ezki hori ez da bizkaiera. Bizkaiera bada, baina neurri baten bizkaiera jasoa eta hori guzti hori. Doako banaketa egiten dugu, hori esan dut, baina gure esan ez da saltzen den kontu bat, alanda be, begitu badaukoz, begitu lagunen figura, ez? Diru bat ordaintzen duenak urtero, proiektu gaz bat egiten duelako eta proiektu aurrera eroateko. Era berean, Zertu Kultur Elkarte dela begitu aldizkari kudeatuten dauenak, saiatuten da urtero produkturen bat ataraten, bera bakarrik, beste elkarte batzuk az batera, udalen bategaz batera, eta produktu hori banatuten jakie begitu lagunari neurri baten be, lagundu iten da hori eta eukiteko opari bet edo dana delakoa, ez da? Eta hori da, portxu bet, begitu hurbileko informazioa moten dauen, herri aldizkari bet, euskara hutzean idatzitekoa. Pentsatzen dut igual, audiovisualaren aldetik igual daola hutsunea. Pentsatzen dut guk txikiza izan da, txikiak garen arren, betetzen dugula apur bat hori eta gero medio handiak eta hori idatzizko komunikazioan pentsatzen dut apur bat zertuta dauela. Kubriduta dauela. Zera informatikoa be, osazen nahi dute zareak eta hori apilo bat dagoz, blogak eta ez dakizer, eta horko zerekoa be, ni pentsatzen dut zera. Baina igual badago irrati bat, Goiar Gorbeialde, baina bai, esteko programazio oso potoloa eta, baina uste nik ez dut ezagutzen asko, ez dut ezagutzen gure dut esan, ez dut ezagutzen hurbiletik. Badeko programazio bat, baina ez da egunero ez dakizen beto ordutako programazioa moten dana, baina beak esan duena ez, idatzizkoa eta neurri baten irrati bat badau. Falta da igual aportxu eta audiovisuala. Neurri baten guk bete ahal izingo onken kontu beti izin alda, ze guk badeko webgunea, baina gure webgunea ez da momentu honetan aurreratuena. Gaur egun, aurreratuena gure dut esan, bideoak eskegi aldozuz, berriak teuko moduen edo beste hainbet komunikabidetekin moduen, bideo laburrak eskegi aldire eta hor neurri baten aldozu hori, audiovisualen kontu hori ez, baina gure infrastrukturak momentu honetan ez dozku permitu duten saltu hori emoten. Ideen artean dau batetik astekarire salto egitea eta beste bata gure webgunea indartutea. Hasiera baten idea zen, lehenengo pausua izatea astekalere bihurtzea, baina oin gabiz horreri buelta emoten, eta behar bada lehenengo pausua da internet indartzea, eta ja internet indartzen dozun enean, eta egunero igual, ez dinot egunero notiziak, baina egin alda egunero emotea jarraipena internetari eta horreri indarra emotea, eta horria igual zuazi altzara bideo txikiak editatzen. Esan, 50 segundoko bideoak, minuto bateko bideoak, eta orduen hori. Orduen, nik hortik ikusten dut aportxu bet, falta da komunikabide bat, eta kasunetan gu gara komunikabide bakarrenetarikoa, edo behintzat euskeraz bakarra, hori indartu beharko gaukena. Arazoak asko. Ja, bai, infrastruktura baldin bada eta finantzaketa eta iturriak. Batez be ekonomikoak. Falta jakuz personak eta ekonomia persona horrik lan egiteko. Hori
begituk dekozen sekzioak momentu honetan aldatu egiten dira. Ez asko, batzuk beti eduki dagoz. Herriak, kultura, kirola, hor dau, hori ezin duzu aldatu. Herriak, kultura eta kiroletako hori. Gero badago sekzio batzuk, esate baterako bigarren horri aldean dau, Zaztaparrakasti taldeak eta Arratiako elkartek betetan deurien kuadro bet. Eurek di emoten jakina espazio bata. Ez dakizen belkarren horrien, hori dau Dunba, Arratiko ikastetxeak bakotzak idazten dugu bai testu bet, 15 eta bialduten deuri. Ezkenen eurek bazten deuriena eta eurek idazten deuriena guk argitaratuten dugu, ez da? Iragarki laburrena ontxe urte batzuk esan egon. Iragarki laburren espazio bat. Gero beste sekzio batzuk aldatu indire. Hor, Arratia koloretan da ontxe, bigarren horrikoa, lehen zan Arratia zuribaltzean. Eta zan, Arratiako historiagileak eta batez idazten zeurien antzineko zuribaltzeanezko historiak, ez? Arratiako kontuak. Batez kultura lorrak, kultura, kirola, ekonomia, goretazan, hainbet esparru diferenteka zerikusi dekiena. Informazio orokorreko aldizkari bat izan da, gazteiten jata ekonomia sekzio bat egote. Horrek ez da gure zone reportajetan guk sarriten gai ekonomikoak tratetan ez direnik. Eta hain ikusite, errota lau hankadeko, zerrota lau hanka edo lau hori, ez? Orduan, euretariko bat da enpresa mundua eta horita ez dakiza, hortik etorri jaku guri nondik edan. Baina horrek ez dakit gure dagoen esan ekonomiako sekzio bat ipiniko dugunik. Komplikeu da. Esan, hau bigarren horri aldeko Arratia koloretan hori ez dakigu nozan baituko dan. Igual 2018 edo 2019 esaten dugu, errotari emongo dutzegu espazio hori. Errotak berak bete deien hori, eta errotak ingo dugu batez berba ekonomia eta ez dakizar garapena hori. Aukera bat, baina horregaitik dinetzut gure sekzioak ez dire geldi egotekoak eta ez da beti holan izango, aldatuko dire. Aldaketan handiek ezin izango dire hon. Momentu honetan 16 horri alde dekoz begituk, igual gu indartuten bagara eta interneten hori eta badeko gu beste pertsona bat, igual esango dugu, 15 segiduko dugu, baina 16 barik 20 horri alde atara aldoguz. Dagoelako beste langile bat eta langile horrek horri aldeak beteko dauz. Orduan, horri igual pentsa beharko dugu, sekzio barriek lekua daukiela. Zorion agurrak, ez dakizer, badauz, gure maiganean badauz. Sekzio desberdinek planteute hor sartzea, ez? Baina da, zer kentzen dugu, zer sartzeko. Ontxedekon estrukturak nahiko eta gu peiatruko hartute dekotze dugu bitxi bera, eta oinazko aldatuta madozkue igual. Igual eko dugu, baina, hori ze. Vale, oso ondo, mi esker.